Euskaltzaleok has zaitezkete azken bi urteetan bat ere erabili duzuen txandal garesti hori bilatzen. Izan ere, korrikaren 18. edizioa hasiko da etzi Andoainen. 18. aia? Bai jauna, 1980an egin zen lehenbiziko aldiz Euskararen aldeko lasterketa. Bideo honetan ikusi aldi izango dituzue korrikaren astapenak. Zu Edurne, ezetz jun hemendik horko zubi hortaraino korrika. Eta ez ezkun hemendik horko zubi hortaraino korrika, makila hueskoan daukezula eta gainea ordein dute jazu. Hola! Txoi, nire bano, hala! Vale, vale, dune. Neko, neko. Zezetxo agarren duen, hala? Baranta, hobin horri izkontatzia, ez? Kontatzekotan, esan, euskararen alde egin degula. Hori, hori!